Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera, gaur uztailaren 5, asteazkena, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Iban Agerri, Iruña Antitaurina taldeko kidea eta uztailaren 7an egingo duten kale jiraren inguruan hitz eginen dugu. Eta bestetik Iker Alvarez, bere azken itzulpenen inguruan hitz egitera etorriko dena, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1687an, Isaac Newtonek Philosophiae Naturales Principia Mathematica argitaratu zuen. Urte batzuk geroago, 1956an, Bigarren Mundu Gerraren ondoren Berlin aliatuek gobernaturiko 4 zonatan banatu zuten. Egun berean, baina 1950ean, juduei Israelen bizitzeko eskubidea onartu zitzaien. Eta bukatzeko 2016an, NASAren Juno sonda, eguzki energiak espazioan urritien eraman duen ontzia, Jupiter planetaren orbitara iritsi da. 5 urte iraun duen bidaiaren ondoren, 37 bira emango dizkio eguzki sistemako planeta handienari, bere lurretan talka egin aurretik. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroan erregistratutako langabezia 30.000 pertsonatik jaitsi da eta 2008ko krisiaren aurreko mailetan dago. Nafarroko Foru Ogasunak 255 milioi euro baino gehiago itzuli ditu 2022ko errenta kanpainan. Nafarroko segurtasuna eta larrialdiak koordinatzeko etorkizuneko zentroren diseinuan ingurunean paisaia integratzearen aldeko apustua egin du. Nafarroko gobernuak autobus bidezko hiriarteko garraioa indartzea aurreikusi du San Fermin egunetarako mugikortasun seguru eta iraunkorra ahalbidetzeko. Nafarroa adimen artifizialaren garaian sartu da informazio turistikoari buruzko laguntzaile virtual eleaniztun batekin. Iruñako udalak mundu osoko 120 komunikabideetako 400 profesional baino gehiago akreditatu ditu 2023ko San Fermin bestetarako. 21. mendeko San Ferminetako kartelak eta Hemingway Iruñara egindako lehen bizitaren mendeurrena dira protagonista Kondestableren jauregiko udako 2 erakusketetan. Baztango kortariko gaznak 2. saria eskuratu du Idiazabal Gazta Juan Mari Arzak lehiaketan. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian 2008ko krisiaz geroztik lehen aldiz 30.000 langabe izatetik jaitsi da Nafarroa. Ekainean ia 30.000 langaberekin itxi du, udako kanpainarako zerbitzuen sektoreko kontratuei esker. Azken 12 hilabetetan 2084 langabe gutxiago izan dira. Alboan, UEFak zelaiak irabazitakoa kendu dio Osasunari. Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera, Maria Solana, Sergio Sayas, Eduardo Gutiérrez, Alberto Catalán, Santos Cerdán, Idoia Villanueva eta Abel Pozueta San Fermineko zapiekin. Titularrean, uztailaren 23rako hauteskunde txupinazoa. Nafarroako alderdi nagusien kongresurako hautagaiek San Ferminekin hasten den hauteskunde kanpaina batera nola iristen diren aztertu dute. Eskuineko albistetan batetik maskarillak ez dira nahitaezkoak izango, 1207 egun geroago. Neurria bertan bera geratzen da osasun zentroetan eta goitzetan. Bestetik, Foru Ogasunak 11,4 milioiko saldo garbiarekin itxi du errenta kanpaina. Eta bukatzeko, polizia zerbitzuen eta larrialdiateko zerbitzuen zentroak badu diseinua. Diario de Navarra titularrean, UEFak osasuna plazarik gabe uzten du Europan. Arrazoiak jasotzen dituenean, klubak 10 egun izango ditu tasera jotzeko. Epaimai burua ziur dago auzitegiak arrazoia emango diola. Ta gainera, justizia arrunta izango da hurrengo urratsa. Zehapenak bere horretan jarraitzen badu. Argazkian, Braulio Edabidei zuzendu zaie sadarren, Jose Arnaizen aurkezpenean. Brauliok dioenez, futbola uzteko gogo ematen du. Eskuineko albistetan, batetik, genero indarkeriako kasu bat deusestatu dute
erasoa jasan duena gizon gisa jasota geratu baita. Bestetik, Foru Ogasunak 255 milioi euro itzuliko ditu PFEZ-tik 129 gehiago. Bukatzeko, gobernuak azken maskarillaren amaiera agintzen du. Gara titular nagusian, Hendaiak eta Irunek indarrak batu dituzte mugako zubiaren itxieraren aurrean. Frantziako agintariek bidasoa gaineko oinezkoen zubia itxi zuten atzo, 2 urtez blokeatuta egon ondoren. Alkateek iraintzat jo zuten. Behan, gatazka ertzaintzan, lakuak brigada mugikorra seinalatu du Turrean izandako bajen igoerengatik. Argazki nagusian, EHUko hainbat ikertzaile eta irakaslek protesta egin zuten atzo Bilbon unibertsitateak ordezkapenen politikan egin duen aldaketa salatzeko. Titularrean, ordezkapenak igean 800 euroren truke EHUn. Eskuineko albistetan, politikan, Sánchezek EH Bildurekin adostutako aurrepausoak aldarrikatu ditu. Eta bukatzeko, UEFak osasuna Europatik kanpo uztea nahi du. Berri nagusian, adineko 4 emakumetik batek indarkeria matxista jasan izan du. Bikotekideek Andres Zaharrei pairarazten dieten biolentzia ezkutuan gelditzen da askotan. Emakunderen beka baten bidez egin duten ikerketa baten arabera. Neurriak egokitzeko eskatu dute. Argazki nagusian, muruetako ontziolan egin nahi dute Guggenheimen eraikinetako bat. Titularrean, beste 40 milioi euro Urdaibaiko Guggenheimi. Espainiako gobernuak itsasadarrean garapen iraunkorreko jarduera bereziak bueltatzeko laguntza bat adostu du Bizkaiko Aldundiarekin. Museoaren beste egoitza bat egiteko proiektua dago tartean. Beko albistetan, ezkerretik eskuinera, lanaldi osoko ordezkapenen murrizketa salatu dute EHUn. Kirolean, ofizial izateko itxaropentsu dago Euskadiko Pilota Federazioa. Kulturan, BBK Live jaialdiak 100 musika taldetik gora bilduko ditu bihar hasita. Ekonomian, langabezia tasa 110%tik jaitsi da hegoaldean, udako lanen bultzadaz. Eta bukatzeko, autonomiarako 6 proposamen egin dituzte Korsikako asamblean. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Zaldiko Maldikok arratsaldero musika emanaldiak eskainiko ditu Sanferminetan. Eguerditik aurrera zabalduko dute, eta frigituak eta etxeko zurrakapotea izanen dira. Sanferminetan, Zaldiko Maldiko elkartea ezinbesteko referentzia izanen da festasale euskaldunentzat. Aurten aldaketa bat izanen da kudeaketan. Azken hamarkadotan, Ikako Arturo Kanpion euskaltegia arduratu da Antxoleaga karrikako lokalaz. Eta aurten Zaldiko Maldiko elkarteak berak kudeatuko du. Eskuinean, bestetik, erraldoi eta buru handien konpartsaren ibilbideak Sanferminetan. Eta bukatzeko, Labrit Sanferminetako feriarako prest. Uztailaren 7an hasiko da, 4:30 finala jokatuta eta 14an bukatuko da binakakoaren finala jokatuta. Bale, prest, bale? Vale. Hasi naiz. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara. Oraingoan Iban Agerri daukagu gurekin, arratsaldeon, Iban. Arratsaldeon, bai. Iruña Antitaurina taldeko kidea da, eta aurten ere zezenketen eta zezen kontrako maltratoa salatzeko uztailaren 7an, arratsaldeko 7 kale jira bat antolatu dute. Baina honekin joan baino lehen, zer da Iruña Antitaurina taldea? Iruña Antitaurina taldea, bada taldetxo bat borrokatzen duguna zezenketen kontra. Eta hain zuzen ere, Sanferminetan dauden zezenketen kontra. Hori da, bai. Eta zenbatek zaudete talde horretan? Barkatu? Zenbat zaudete talde horretan? Begira, hasieran, jende gutxi geunden, kalean zehar igual ikusten ginen eta hitz egiten genuen honen inguruan pixka bat,
Eta heldu zen garaia, esan genuela hitzetatik ekintzetara pasatu behar genuela, eta deitu genuen bilera ireki batera. Orduan bertan, ikusi genuen nahiko jende zegoela animatua, erronka berri honi hasiera emateko, eta hasi ginen, gure estatutuak egiten, gure izena, izendatzen, eta egia esan da, baditugu pare bat WhatsApp talde, ekintzaileen WhatsApp taldean, gaude 10 bat, esango nuke, igual gehiago, 15 bat, eta gero badaukagu beste WhatsApp talde bat laguntzaileak direnak, eta hor bai gehiago garela. Baina nik ez nuke esango, kopuru hori denik garrantzitsuena, baizik eta gero ere, gero hitz egingo dugu kalejiraren inguruan, baina hortxe ikusten da, jende andana daukagula ere guri laguntzeko prest. Eta noiz hasi zineten talde bezala? Oroitzen, uste dut, 2017 urtean, ez baldin badut gaizki oroitzen, uste dut izan zela ikasturte horretan lehenengoa, gure taldetxoaren inguruan prentsaurrekoa egin genuen urtea izan zen, eta hasi ginen gauzak prestatzen. Eta hortikan aurrera, bigarren, hirugarren, laugarren, bosgarren, eta uste dut daudela 7. ikasturtean, gauza ezberdin asko egin ditugu. Eta zein da zuen filosofia edo zeintzuk dira zuen oinarriak? Badakigu gure helburua oso zorrotza dela, igual epe luzera lortuko duguna, hori ziur daukagu, eta da zezenketekin, txanperinetan, zezenketekin bukatzekoa, alegia. Baina, hortikan aparte, badakigu pedagogia egin behar dugula, eta horregatik arestian esan bezala, ekintza asko antolatu dugu, hain zuzen ere, jendea informatzeko, sensibilizatzeko, kontzientziatzeko, eta gehien bat, eztabaida pizteko, ez? Guk ikusten dugu, 21. mendean, olako jai mundial baten oinarrian egotea maltratoa eta gainera muturreko tratu txarra esango genuke, ez doala inora, bale? Eta zezenketekin abiatuz, askok uste dute zezenek bakarrik plazan sufritzen dutela, baina aurretik ere sufritzen dute, ezta? Hori da. Guk azpimarratzen dugu beti zezenketetan, zezenak pairatzen duen muturreko tratu txarra, baina badakigua arestian arraiatzen ari direla, sufritzen dutela estresa, entzierroan ere estresa eta tratu txar arina ere pairatzen dutela, baina gu zentratzen gara gehien zezeketetan gertatzen denarekin. Eta uste duzu jendea kontziente dela zezenen egoera honetaz? Bai, ez? Bai, guk uste dugu baietz. Agian pixka bat gehiago izan beharko liratekela, ere bai uste dugu, ez? Izan ere, gure irudikoz, jendea joaten dela parranda egitera, gehien bat, badago jendea joaten dela ikustera, zezenketak, baina gehien bat, San Ferminetan gertatzen den egoera da jendea parranda egitera eta ondo pasatzera joaten dela. Eta bigarren zera batean usten duela zezenek pairatzen duten tratu txarroi. Eta horren harira, peinek sortzen duten girogatik, ez joaten da jende gehiena, baina beraz, zer egin beharko genuke peina horiek kontzientziateko? Beraiekin hitz egin, beraiekin eztabaidatu,
badakigu eztabaida piztuta dagoela, aurrek urtean izan ere peinei galdetu zitzaigun, zeren ni ere naiz peina bateko kidea, zenolako etorkizuneko Sanferminak nahiko genituzken, eta horre ateratzen datu nahiko garrantzitsu bat izan zen, ehuneko laurden batek nahi genuela tratatu zezenketetan gertatzen dena. Orduan, nik uste datu importantea dela, peinen barruan jarraitu behar dugu hitz egiten eta jendea kontzientziatzen honen inguruan, eta poliki-poliki Peinako Federazioak bere lanak egin beharko ditu. Guk uste dugu momentua iritsi dela, eztabaida hori sakondu egin behar dela, eta etorkizun hurbil batean bestelako Sanfermin batzuk sortzeko gai garela. Eta zergatik uste duzu ez dela tradizionekin amaitzen, bakarrik jaiagatik edo giroagatik? Hori da. Guk jakin badakigu Sanferminez aparte, saiatu izan dela zezenketak egitea, baina zaila egiten zaie, bale? Orduan horrek erakusten digu bakarrik Sanferminetan egin aldirela olako jaiak, ez? Aprobetxatzen dira, jendearen egoera edo, ondo pasatzearen nahi horrek, eragiten duela, gero, zezenketen tradizio hau jarraitzeko, baina, guk erabiltzen ditugun datu askok eramaten digute pentsatzera zezenketekin bukatuko direla. Hain zuzen ere, adibidez, Kultura Ministerioen datu batzuk baliatzen ditugu esateko, adibidez, 2007 urtetik 2022 urte bitarte horretan, zezenketak ehuneko 50 jaitsi direla. Gero ere aurreko urtean, elektomaniak Nafarroan ateratzen ere esanez, Nafarroako biztanleen ehuneko 74 uste dut, 74 badagoela zezenketen kontra, eta erdiak baino gehiago debekatuko lituzkela. Gero ere, badaude, BBVak fundazioak egindako beste inkesta bat, Estatu Espainolean esaten duena ehuneko 84ak kontra daudela, eta gero mundu mailan ere jakin badakigu, turoperadore asko ez dituztela bidaiak antolatzen, hemen antolatzen diren jai odoltsu honengatik. Eta zergatik egiten duzue banaketa entzierroa eta zezenketen artean, bietan zezenek sufritzen dute, ez? Bai, guk erabiltzen dugu asko Abatma taldeko ikerketa zientifiko bat, bertan ikertzen dituztela 32 adierazle, gorputzan ditugun organo eta odola eta dena delakoen inguruan esanez zezenek orekatuta ez dituztela hainbat sustantzia, horrek esan nahi du sufritzen dutela. Orduan, alde horretatik esaten dugu zezenketetan egiten den sufrimendua erabateko muturrekoa dela, heriotzaraino, hilketaraino, bale? Orduan, horregatik indarrak jartzen ditugu zezenketekin bukatzeko. Gero, beste kontu bat da, eta beste erritmo bat eramango du entzierroena. Jakin badakigu, ere, tratu txarra dela, baina tratu txar arina. Orduan, agian hemendikan urte batzuetara beste talde bat sortuko da, eta egon badaude beste talde batzuk horren kontra jokatzen dutenak. Orduan, Iruña Antitaurinak egiten dugun hausnarketa da, badaudela bietan
tratu txarrak, baina gehien bat, zezenketetan pairatzen dituzten krudelkeria inolaz ere ezin dugula ontzat eman, onartu eta normaltasunekin jokatu. 21. mende honetan, ezinezkoa iruditzen zaigu. Eta zer ekintza gauzatu ditu Iruña Antitaurina taldeak ekitari horietan zezenen aurkako tratu txarrei buruz kontzientziatzeko? Ez dizut oso ondo entzun barkatu. Zer ekintza gauzatu dituen taldeak, Iruña Antitaurina, ekitaldi horietan zezenen aurkako tratu txarrei buruz kontzientziatzeko? Bueno, hori, esan dizu 2017. Urtetik egin ditugu jarduera ezberdin asko, bale? Gonbidatu genituen zinemagileak, argazkilariak, liburu egileak, beraien liburuak, argazkiak eta bideo emanaldiak egiteko, eta hain zuzen ere jendea kontzientziatzeko, zeren bideo horiek, argazki horiek, gauza guzti horiek justo erakusten dute nola sufritzen duten zezen plazetan. Eta hortaz aparte, guk beti esaten dugu, hitzetatik ekintzetara pasa ginen, baina baita ere alternatibak eskaini nahiko genituzke. Badakigu talde txikia garela, baina gure indarrak ere jartzen ditugu, behintzat Sanferminetan, Iruñeko, Nafarroako, mundu osoko etortzen diren bisitariei alternatiba bat eskaintzeko. Eta guk uste dugu, gure jarduerari, ospetsuena eta badela uztailaren 7an egiten dugun kalejira antitaurinoa. Eta zer egiten duzu egun horretan? Elkartzen gara udaletxe plazan, arratsaldeko 7etan, bertan irakurtzen dugu pixka bat pregoia edo hasiera, eta elektrotxaranga, irundarrok elektrotxaranga, etorriko dela berriro ere gurera, ateratzen gara Iruñeko kalean zehar. Bertan, egiten ditugu pare bat edo 3 geldialdi, eta gero, gure azkeneko irakurketarekin bukatzen dugu, eta ematen diogu amaiera gure jai odolarik gabeko jai eta musikatua eta divertigarri honekin. Eta egun horretaz aparte, beste egunen batean zerbait antolatu duzue? Beste egun daramagu, ekainean zehar, bestelako talde batzuekin harremanetan egon gara, hain zuzen ere zezenketarik ez sarekoekin hitz egin dugu eta lagundu diegu ere beraiei bere jarduerak eta ekintzak egiten. Hain zuzen ere egin zuten ekainean elkarreteratze bat udaletxe plazan, eta bertan egon ginen, talde laguntzaile moduan. Gero ere laguntzen diegu Animaliak Askatasuna Nafarroako taldekoei, beraiek ere egiten dute manifestazio bat, egin zutela uztailak batean, Iruñean, eta ere talde moduan laguntzen diegu. Eta gero ere gaur uste dut, betiko moduan Animali Naturalis eta PETA talde internazionalek ere egiten dute beraien performantzea eta saiatzen gara ere antxe egoten. Orduan, ez bakarrik hilabete honetan zehar, baizik eta lehen aipatu bezala, gauza ezberdinak egiten ditugu eta, hau da, ikasturtea amaitzeko egiten dugun jaialdia. Eta zure ustez tradizio kulturalak egokitu eta evoluzionatu egin behar dira animalien ongizatea bermatzeko? Hori da. Nafarroan ere animalien ganako tratu onak bermatzeko lege berrian ere egon ginen. Gure planteamendu zen,
zezenketekin ere bukatzekoa, ezin izan da lortu, baina, bueno, pausu txikiak eman dira, orain, bueno, animaliekin borrokak ezin dira egin, zirkoetan ere animaliak ez daude, eta alde horretatik, bai ikusten dugu, egoera hobetu duela, baina beti ere, bueno, pues, gure aldarria hor geratzen da, ez? Eta ez bakarrik Iruñan eta Iruñerrian, ez? Baizik eta Estatu Espainolean, pues ere pixka bat motz gelditzen dela. Eta, bueno, guk esaten dugu, bueno, bestelako herrietan bezala, Katalunian adibidez, 2010 urtetik ez direla egiten zezenketak, zeren, bueno, herri ekimen legegile bat egin zen 2010 urtean, 2012an legea izan zena, gero elegitea jarri zuen konstituzionala, baina, bueno, ez dira egiten. Kanariar irletan ere, 91. urtetik ona ere ez dira egiten. Balear irletan ere egin zen beste lege bat eta oso gutxi egin dira. Bueno, olako adibideak badaude, munduan bakarrik 8 herrialdetan egiten dira zezenketak. Orduan, bueno, ikusten dugu bai mundutik, ez, gurera, pues gauzak, bueno, hobetzen ari direla, baina, pues oraindikan tamalez, erreibindikazio hauekin jarraitu behar dugula. Uztailaren 7an antolatzen duzuen kalejira horretan parte hartzea aldatu da 2017az geroztik, bai, ez? Bai, guk uste dugu baiet, hasieran, bueno, pues, pixka bat ziurgabetasun horrekin, ez? Oaz, olako jai bat antolatzera, baina urtetik urtera, guk uste dugu jendea animatzen dela, jendea gainera oso ezberdina, adinez ezberdina, bueno, eta guk pozik gaude. Espero dezagun hurrengo eguneko kalejira ere, oso anitza izango dela, kopuru aldetik ere espero dugu jende gehiago, eta bueno, pues, antxe ikustea espero dugu. Eta zein da zure epe luzerako ikuspegia San Ferminei buruz zezenketen dira? Bueno, epe luzera gustatuko litzaiguke gure zezen plaza bihurtzea bestelako plaza batean. Baditugu adibide asko, Oviedon, Xixonen, Bartzelonan, eta Estatu Espainoleko hainbat zezen plazak eraberritu egin direla eta bestelako erabilera egiten dietela. Orduan guk, hori gertatzea gustatuko litzaiguke, badakigu zaila daukagu, baina datu guzti hauek guk uste dugu pentsarazten digutela lortzeko bidean gaudela, bale? Eta zer jarriko zenuke zezen plazan, adibidez? Bueno, hori, galdetu beharko genieke Iruñeko eta Iruñerriko biztanleriari, eta nik uste sormen handiko jendea daukagula hemen, eta zer asmatuko dela. Alternatibak daude, ez? Alternatibak egon badaude, badakigu Gabonetan adibidez, feria badagoela, ez? Gero ere egiten omen dela bestelako herrien inguruko gastronomia jaiak, edo kontzertuak egin ohi dira, osea, alternatibak egon badaudela, bai. Hori, utziko dizut azken esaldia animatzeko jendea uztailaren 7 bertaratzera eta amaituko dugu. Bueno, begira, aurrekoan irakurri nuen esalditxo bat gustatu zitzaidana eta, bueno, Eduard Punsetek esaten zuen, zezenak eta gu ADN berbera genuela eta horregatik berak ez zuela gustoko eta ez zela joaten jai horietara eta bere omenez esalditxo hau botatzen dugu eta guk uste dugu ere olako jai mundial bat oinarritzea zezenen tratu txarrean,
pues ez daukala lekurik, ez Iruñan, ez Nafarroan, ez Estatu Espainolean, eta ez mundu honetan. Beno, mi esker Iban hemen egoteagatik eta zure denbora eskaintzeagatik, eta ikusiko dugu ez nola evoluzionatzen duten San Fermin hauek. Nola espero dituzu San Fermin hauek? Begira, aurten tokatu zait kanpoan egotea, horregatik gaude hola online egiten, gustatuko litzaidaken zurekin batera egitea, holako, plataformarekin ez naiz oso ondo sentitzen, baina, tokatu zait kanpoan egotea, betiko moduan, gehien bat alaitsuak eta, ea ez den, dena normaltasunez joaten den, eta jende guztiarentzat lekua dagoen ondo pasatzeko. Eta, espero dut jende asko hurbiltzea gure kale jirara. Eta Iruña antitaurinatik, gora San Fermin antitaurinoak besterik ezin dugu esan. Hori da, mila esker Iban. Eskerrik asko zuei. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur goizean, behe-hodeiek tarteka zerua estaliko dute. Eguerdi partean eguzkitsu egongo da eta arratsaldean bero-hodeiak ugarituko dira. Goizean goiz, zirimiri pixka bat egin dezake kantauri isurialdean eta egunaren bigarren partean zaparrada bakanenen bat bota dezake. Iparraldeko haizea ibiliko da arratsaldean zakarrago barnealdean. Temperatura maksimoak 23 eta 26 graduen artekoak izanen dira. Ostegunean giro nahasia, eguna zerua hodeitsu dela hasiko dugu, naiz eta egunean zehar ostarteak ireki. Noizean behin zaparrada trumoitsuak bota ditzake, batez ere ekialdean. Arratsaldean zaparradak zenbait lekutan handiak izan daitezke, bereziki barnealdeko zenbait lekutan eta ekialdean. Ipar-ekialdeko haizea nagusituko da. Temperaturan ia ez da aldaketarik espero. Kaixo eta ongi etorri berriro ere, gaurko bigarren elkarrizketan Iker Alvarez daukagu, arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon Irune. Ongi etorri Iruñera, Japoniatik. Pantailatik ez, Yukio Mishimaren maskara baten aitortza, itzuli berri du eta baditare Arrieta argitaletxearekin euskarazko manga ere itzultzen dira. Baina konta iguzu, zein izan da zure ibilbidea idazle bezala? Idazle bezala, ez dakit egia, letrekin ibili naiz betidanik, eskolatik, 12 bat urte nituenetik, poemak eta idazten nituen. Baina, serio, 29 bat urte nituela hasi nintzen blog bat idazten, batez ere poesia argitaratzen nuen. Eta hortikan gerora, Sus argitaletxearekin argitaratu nuen Dylan Thomasen, poema bilduma bat itzulia, noski, euskarara itzulia. Eta hortik gutxira, Japoniara etorri nintzen, beraz, ibilbidea apur batean gelditu zen, ez? Baina, geho, korona, bertan COVID-a deitzen diozu, ez? Hemen pasatu dena eta korona deitzen diogu, Japonian. COVID-an kontua hasi, eta hasi nintzen berriz, idazten eta itzultzen ia egunero. Eta horrela, hurbildu nintzen Mishimaren liburu honetara, eta horrela pixka. Beraz, liburuaz, itzulpenak egiteaz aparte, libururen bat idatzi duzu, edo bakarrik poesiak, edo... Ez, nik idatzi dudan guzia blogean argitaratu dut. Badaukat ideia ez inoiz, poesia edo poema bilduma bat argitaratzeko novela bat ere pentsatzen ari naiz, baina ez dut berez argitaratu ez ere originalik. Blogean aritzen nintzen batez ere. Eta zerk animatu zintuen itzulpenak egitera?
Ba, galdera ona, nik ere ez dakat oso argi, baina hizkuntzak gustuko ditut. Hizkuntzak, filologia ikasi nuen Gasteizen, euskal filologia. Beraz, beti letrekin eta hizkuntzekin ibili naiz. Da, gero nik irakurtzen nuen, beste hizkuntzatan irakurtzen nuenean, nolabait buru barruan itzuli egiten nuen. Hori ez da lana ere niretzat. Eta irakurri bitartean itzultzen hasi eta itzultzaile profesionala zen lagun batekin hitz egin da bururatu zitzaidan, ez? Zergatik ez proposatu itzulpen bat argitaratzea, ze berez egiten nuen. Eta hala hasi nintzen, bai. Eta zergatik Japonera joan zinen? Hori, japoniarrek ere galdetzen didate, eta nik ere ez daukat oso argi. Baina, aspaldidanik txikian nintzenetik, telebistan eta marrazki bizidun japonerrak ikusi, eta ez dakit, zerbaitek erakartzen ninduen mundu horretatik. Eta pixkanaka 16-17 bat urte nituela, Iruñeko hizkuntza eskolan, Japoniera eskolak hartzen hasi, baina afizio moduan, ez nintzen serio ikasten nahi. Eta hori unibertsitate garaian hasi nintzen serioago Japoniera ikasten, eta ez dakit, aukera hori erreala iruditzen hasi zitzaidan, ez Japoniara mugitzea. Ze Japoniarrekin hizketan eta oso hurbil sentitzen ditut, ez dakit zergatik, baina oso ongi ulertzen dugu elkar. Oro har, ez, pertsona bakoitza mundu bat da, baina sentsazio hori neukan eta pentsatu nuen, ez dakit, Japoniara joan eta behar bada, ez dakit, nirekin doan mundu bat topatuko dut behar bada, ez da. Bidai bat egin nuen 10 egun, edo pasatu nituen Tokion eta beti esaten nuen, ez? Bidai horretatik ez naiz sekula itzuli. Euskal Herrira itzuli arren, ez dakit, nire gogoan, ez dakit, Japoniara itzuli behar nuela, edo sentsazio hori neukan beti. Eta, ez dakit, hiltzatu zitzaidan ideia hori. Eta, hori, bazegoen aukera urtebetez bisatu bat eskuratzeko, eta aukera izan nuenean, Japoniara torri eta hemen geratu naiz. Bai, hemen geratu naiz. Eta zein izan zen zure lehen itzulpena? Maskara baten aitortza edo aurretik egin dituzu besteren bat? Hori da, profesionalki argitaratu nuen lehendabiziko itzulpena, hori zen, Sus argitaletxearekin munduko poesia kaierak bilduma bat dakate, eta Dylan Thomasen poesia bilduma bat argitaratu nuen haiekin, uste dut 2016 urtea zela. Eta gero maskara baten aitortza, zergatik erabaki zenuen Yukio Mishimaren lan hori itzulpenatzea? Hori ere oso galdera ona. Lehendabiziko aldiz Mishimaren liburu bat irakurri nun, behar bada duela 10 urte edo, nire amonak bazeukan urrezko pabiloia deritzon novela bat. Uste dut Mishimaren ezagunena dela, El pabellón de oro, eta ditzen zaio gazteleraz, eta zuzen ere gazteleraz irakurri nun. Eta ez dakit, liburu hori irakurri nuenean, ez dakit, sensazio bitxi bat izan nuen, bakarrik 2 autorerekin izan dudana, bata, zait izena aterako. Argentinako. Borges, Jaun Goikoa. Bai, Borges da bata eta bestea Mishima. Eta liburu hori irakurri nuenean, ez dakit, bazegoen zerbait oratzean, ez dakit, idazle hori gizaki arruntek baino, ez dakit, sakonago edo ikusteko gaitasuna balu bezala. Ez dakit, oso sentsazio bitxia izan nun. Literatura asko gustatzen zait eta beste autore asko eta irakurtzen ibili nintzen, baina beti gogoan neukan, ez? Mishima hori gehiago irakurri behar dute. Eta hori, arezkero hori itzulpengintzara berriz urreratu nintzen.
eta bururatu zitzaidan, ez? Orain arte, ordura arte hobe esan da, batez ere poesia itzultzen ari nintzen, baina narratibarekin ere hasi nahi nun. Da Eta horretarako nola izan zen prozesu hori? Zaila? Bai, oso bueno, berez oso ezberdinak dira, komunian duten gauza bakarra, letrak direla, esango nuke, baina hori, narratibarekin hasita oso ezberdin begiratu behar diozu testuari, ez bakarrik esaldiak banaka ez zer esan nahi duten, eta baizik eta testu gisa, ez paragrafoek eta narrazioak berak, ezakit, jariotasun izan behar dute, ez paragrafoek, kapituluek eta obra osotara, ez? Orduan, beste mundu bat izan zen niretzat. Pila kostatu zitzaidan, egia esan, lehendabiziko pasada urtebete baino gehiago kostatu zitzaidan. Lehendabiziko pasada itzultzea. Baina, bai. Eta zergatik hautatu nuen maskara baten aitortza, autorearen lehendabiziko liburu ezaguna zelako, ez? Profesionalki argitaratu zuen lehendabiziko liburua izan zelako. Eta hor, gainera oso autobiografikoa da, eta ez dakit, etorkizunean ere bere beste nobelekin ausartzen banaiz, iruditzen zitzaidan hoberena zela, autorea ez bere horretan azaltzen duen liburutik hastea. Eta zergatik erabaki zenuen euskarara itzultzea eta ez gaztelerara edo frantsesera? Hori ere galdera ona. Ez, niretzat, denbora mugatua da, ez? Eta, ez dakit, urteak betez joaten zara, eta, ez dakit, muga hori gero eta ikusgarriagoa da, edo, ez dakit, kontzientzia hori gero eta handiagoa da. Orduan, nire kasuan, badaukat lana, ez dut berez, bizitzeko behar, ez itzulpen gintza, esan dezagun, edo literatur itzulpen gintza. Beraz, aske naiz nahi dudana egiteko, alde horretatik. Ulertzen dut itzultzaile batek, behar bada, gaztelerara itzulita, horregatik bizitzeko aukera gehiago izatea, baina nire kasuan aske egiten dut erabaki hori, eta nire denbora mugatua dela ezagututa jakinda eta kontzientzia hori izan da, daukadan denbora apur hori euskerari eman nahi diot, edo nola. Eta horregatik mangaren kasuan ere euskerara egiten dut, eta nire barruan ez dago zalantzarik. Eta lehenengo liburu honek, maskara baten aitortza horrek, zer kontatzen du, horrela labur esan da? Liburu hau, askotan esaten da, neuk ere esan dut, autobiografikoa dela. Egia, autoreak 24 urterekin kontatzen du, jaio zenetik, 22, 23 bat urte izan arteko bere bizitza, ez? Bere gora berak, eta nolako pertsona den, besteekin konparatuta. Eta hori, bere berezitasuna zera da, ez? Sexualitatea muinean dago liburu honetan, eta kontatzen du ez bere heziketa nolakoa izan zen, batez ere amonak zaindu zuen, eta amonak ez zuen nahi beste mutilekin joka zezan. Nahiago zuen beste neskeekin ibili zedin. Eta horrek behar bada eragina izan zuen berarengan, horrek eragina izan zezakien berarengan. Eta nerabezaroa hasi eta beste mutilek neskekin bazaletuta ibiltzen ziren, ez? Nola baita esateko. Bere kasuan ez zen nola. Bere kasuan, nahiago ditu gizonak, zuzen esateko. Eta beraz, bere burua inguruan zeukan jendearen oso ezberdin ikusten du.
Eta hor azaltzen du ez bere prozesu filosofikoa, alegia ni normala ote naiz. Besteen aldean ezberdina naiz hain gauza zentral batean, beraz nor naiz ni, ez? Zein da nire normaltasuna. Eta bere barruan, berezko normaltasuna aurkitzen ez duenez, maskararen ideia agertzen da, ez? Horregatik maskara baten aitortza da. Eta nolako izaera sortzen duen, halako normaltasun bat ateratzeko, ez, kanpora begira. Eta zer ikasi duzu liburu hau itzultzetik? Batetik, mekanizatu dut, alde teknikoari begira, mekanizatu dut ez, Japonieratik euskarara itzultzeko prozesua nolabait, orain asko azkarrago egiten dut. Baina edukiari begira, uste dut oso obra interesgarria dela. Norbanakoari begiratzen diolako, ez dakit nola esan. Askotan, batez ere garaiotan, eta uste dut euskaldunok joera hori daukagula, ez kolektiboki pentsatzeko. Baina Mishimak, autoreak, bere buruaren barruetara begira dago. Eta, norbanakoak onelako, ez, nola esan, konflikto bati nola begiratzen dion azaltzen du. Beaz, eta, noski, pertsona homosexual baten ikuspegitik idazten du, baina liburu hau irakurrita konturatzen zara ez gure barruan maskara asko daudela. Alegia, besteekiko aldeak aurkitzen ditugunean, halako, ez dakit, keinuak edo sortzen ditugu besteekin berdintzeko gure burua. Eta hori, bai, uste dut liburu honen, mezurik edo eraginik handiena dela. Eta hau publikatu eta gero hau noiz publikatu zenuen? Uste dut duela 2 aste heldu zela dendetara. Eta gero mugitu zinen euskarazko manga itzultzera. Nola alde hori? Euskarazko manga joan den urteko ustez, naiz zoritzen hilabeteakin, baina bai, joan den urteko neguan esan dezagun, hasi ginen, lehendabiziko mangarekin hemen daukat. Hauxe da. Eta, bai, behar bada, beste hizkuntzetatik begiratuta, pertsona bakar batek halako, esan dezagun, literatura sakona edo serioa edo delakoa, eta manga itzultzea ez da ohikoa, ez? Gure kasuan, Japonieratik euskarara itzuli dezaken jendea oso urria da. Naiz ni bakarra, inola ere, baina oso urria da. Eta, hori alde batetik eta bestetik, nik zaletasun asko dauzkat. Beraz ez zait hainbeste kostatzen, ez? Genero batetik bestera salto egitea. Eta norenak dira orain itzultzen ari dituzun lan horiek? Orain arte, 3 serie argitaratzen ari gara, Arrieten. Eta, lehendabiziko 2 tituluak, batetik Cube Arts daukagu, horrela abentura, nerabeentzako abentura moduko historio bat, eta bestea Heroines Game. Ilunxeagoa, hau ere oso interesgarria da. Eta biek, emakumezko autoreenak dira, biak nahiko ezberdinak. Eta 3. bat daukagu orain Dinosan, ez daukat hemen alerik. Dinosauro parke baten inguruko historio bat da. Eraz, 3 oso ezberdinak euren artean. Baina, autoreak, lehendabizikoa, Cube Artsen kasuan, Tomomi Usui.
Eta horrek bigarrenaren, baditu bai, beste bi pieza, ez? Edo hori da, gehiago, hori da, bi bai, pieza gehiago. bai, hiru ale dauzka. Hiru volumen dauzka Q-Bars. Hirurak argitaratu ditugu. Bigarrenaren hiru aleak ez bi ale argitaratu ditugu eta hirugarrena bidean da. Eta bestea lehendabizikoa bakarrik argitaratu dugu. Eta zer nahiago duzu, literatur narratibo hori itzultzea edo manga? Hori erantzutea zaila da, ez? Aita edo ama bezala, ez? Azkenean, Hori da, oso zaila. Nik nire berezko joera, ibilbidea ikusita literatura da, ez? Horrela, ez dakit, filosofia edo, jende, ez dakit, arraroa esatea pixkatzea da, baina alde horretatik jotzen dut. Baina, berdin disfrutatzen dut manga itzultzea. eta uste Hain diferentia. euskaraz manga komikiak falta direla? Euskarazko... Bai. Hori uste baino, uste dut Harriet argitaletxeak bazekiela, bazegoela eskaera hori. Ze haiek Harriet argitaletxeak, orain arte batez ere komik europarra argitaratzen zuen, originala eta itzulia. Eta askotan ferietara joaten ziren, eta da askotan batez ere gazteak hurbildu eta ez daukazue mangarik ala. Oso maitea da manga europarren artean. Beraz bazegoen eskaera mangaren inguruan. Eta euskeraz ez izatea nahiko gauza bitxia zen pentsatzen hasita. Eta horregatik hasi ginen hizketan eta... Eta nola lortu duzu euskara maila mantentzen itzulpenak egin ahal izateko hortikan? Hori ere egia esan nahiko galdera ona da. Duela gutxi arte, esango nuke joan den urtera arte nintzen orain bezala hizketan aritzeko egia esan. 5 urte pasatu nituen, ia egunero japonieraz bakarrik hizketan entzuten, pentsamendu edo jarrera hori neukan. Japoniara etorri eta albeste japoniera xurgatu, entzun, irakurri, japoniera bakarrik. Mentalitate horrekin etorri nintzen. Eta konturatu orduko, familiarekin gazteleraz hizketan hasi eta ez zitzaizkidan hitzak ateatzen, esaldiak eta halako ez dakit bertigo moduko bat emate izu, ze japoniera egunero ikasita ere naiz inoiz izango natibo, esan dezagun, jatorrizko hiztuna. Eta aldiz, jatorrizko hizkuntza galtzea, uzten zaitu zintzilik bezala, ez? Ez dut hizkuntza berria izango, baina lehengo hizkuntza galduko ditut. Orduan, hasi nintzen batez ere entzuten, irakurtzen, eta orain egunero irakurtzen dut euskaraz, telebista ikusten dut, eta podcastak entzute ditut aldudanen. Eta zertan zabiltza orain? Ekoizpenaren aldetik, edo? Bai. Ekoizpenaren aldetik, manga serie hauek jarraituko dute, eta serie berriak ere argitarako ditugu, beraz, horretan ari naiz egunero. Enpresa batean ari naiz lanean, etxetik, beraz, lan hori bukatu, lan serioa esan dezagun, lan hori bukatu, eta niretzat benetan egin nahi dudan lana egiten dutez, egunero, itzulpenak, nire aldetik poesia idazten ari naiz. Eta lehen esan bezala narrazioak ere idazten hasteko gogoa daukat eta ideak bilatzen ari naiz. Eta japoniarrek harrapartu zaituzte edo Euskal Herrira bueltatuko zara? Ez dakit. Amak ere galetzeit, baina. Nik uste dut Japonian geratuko naizela. Betirako? Bai, ideia hori daukat. Hain justo aurten itzuli nintzen Iruñera,
lehendabiziko aldiz hona etorri nintzenetik, 2 aste edo pasatu nituen Iruñen, eta ez dakit, inoiz baino argiago ikusi nun, ez dakit, nire burua, egokiago ikusten dudala Japonian, ez dakit zergatik, izaeragatik edo, ez dakit, baina, bai, Japonian geratzeko ideia daukat. Eta zure lagun japoniarrei erakutsi diezu zerbait euskaraz edo euskal kulturaren zerbait? Bai, guzti enpresan ere pesau bat naiz, ez, beti, atzerritar bat ezagutzen dute eta nongoa zara, eta ez beti galdetze dizute noski. Euskalduna eta zer da hori, ez, galdera biek beti datoz. Eta aldudan guztietan azaltzen dut, zer den Euskalduna izatea edo Euskal Herria dena delakoa. Beaz, ez dakit, beste herrialdeen kasuan, frantziarra naiz edo, ez dakit, alemaniarra naiz. Kasu horretan, ez denok dakite, zer den Alemania, zer den Frantzia. Kasu honetan, nire kasuan askotan azalpen gehiegizkoak eman behar ditut, eta halako gaiekin hasten naizenean hasi da Iker berriz euskal kontuak gora eta berata. Baina, bueno. Japonian zaude, baina ez zaizu inoiz ahaztuko ez zure jatorria, ez? Nondik zatu zen? Hoi da, ez. Bai, eta lotura hori, bai, beti izango da nirekin. Eta, hain zuzen ere, euskararen alde edo zer egin alba dut, egingo dut. Eta horregatik ari naiz, enpresako lana bukatu eta itzulpenean ari naiz, edo medioa kontsumitu, idatzi, sentimendu hori bizi da, ez. Japonian izan da ere, hori bai. Behar bada, Japoniara etorrita gero areta indartsuago bihurtu zen, esango nuke. Zein da ezberdintasun nabariena gure kultura eta haien artean? Esan, aipatu bat. Bai, hain justo duela gutxi Robin Hood ikusin japoniar batekin, eta hizketa interesgarria sortu zen. Ze Robin Hooden historia, dirudunei lapurtu pobrei edo behartsuei emateko, ez? Ia hori eta, nola izan daiteke heroia, ez lapurra, eta konturatu nintzen, guretzat, ageriko kontua dela, nola esan, justizia eta legea gauza ezberdinak direla. Hori behar bada oso gauza zehatza izan daiteke, baina uste dut kultura guztira zabaltzen dela. Ez askotan arauek balio guztia daukate. Beraz, guretzat justizia dena gauzatzeko arauak urratzea, ez da oso erraz ulertzen Japonian, esango nuke. Bueno, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun, edo gu lanean jarraitu behar dugu, tamalez, bihar San Ferminak ditugu, eta ez da ez hemen egongo, hemen egonen gara gu. Eta hori, plazer bat izan dela. Eta ez dezazun galdu euskara polita hori. Bai, gainera, azken aldian zaletu naiz literatura zaharrarekin. Eta, 20. mende hasierako autore benafartar bat irakurtzen ari naiz, Ian Barbier, ezaguna duzuen, eta izugarri polita da bere euskera. Beraz, hemendik aurrera ere jarraituko dut hizkuntza lantzen. Eta, ahalik eta ekoizpen honenak sortzen eta guztiekin partekatzen. Hori da, mil esker, Iker. Mil esker zuei.
Mi esker beste egun batez hemen egoteagatik, hau izan da guztia gaurkoz eta bihar Iruñeko kaleetatik ikusiko gara. Iruñan bizi garenok, zorionekoak gara hiri paregabe batez gozatzeko aukera dugulako. Hiri berdea, hiri abegitsua, hiri polita. Historiarekin, gastronomiarekin, toki adierazgarriekin, bizitzaz betea, bizitzeko hiririk onenetakoa, eta batez ere, partekatzeko festarik onenak dituen hiria. Iruña hori guztia delako, baina Sanferminetako 9 egunetan gainera, hau guztia ere bada. Gutxiago falta da, jarrai ezazu gure atzera kontua sareetan eta amets egin Iruñearekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.